Eire eta Eire, eta berek dira Eire taldekoak. Arratsaldeon, Iren Maia eta Eire Salegi, zuen aia markatuta zegoen. Txikitatik ja argi zegoen izen berdina izatearekin eta zuen bideak ere guretzatuko zirela, ezta? Bai, lehenu behan du oso zein behar genuen, eta hori txiki-txikitatik esautze gala. Ze hainoiko ere ez da Eire izena, ez? Zumaia Zarautz pare hortan, tira, harri tokieta edo izango bazinate, behar bada ohikoagoa izango zen, Zumaian badirelako, alako 11, baina Eire izenetik gutxi, eta kasualia da, biek, behira, gurutzatu. Bai, eskolan da batea, koarrian ebai, futbol taldean, da, eske momentu bat iritsi zen, konometratu ite genula elkarrekin eute ginean den bodana, osea, ja gehiagik izan. Eta guain ebai hola segabiltza. Horrek arrisku bat dauka, eta da elkarrek batek beste gandik aspertzea, ez? Edo bestela aldre. Hori inoiz. Zuk aspertu bintzat, ez zarete aspertu, zeurentxeari zarete gauzatzen, nik atarikoan aipatu dudan bezala, zuen ametxetako bat. Bai, osea, lagunak ambito askotan, hori kuadrian eta futbolian, baina gure laguntasunan pilare bat izan da musika, txikitatik, nik eta JPak kantago oso gauzaiteko elkartze ginean, tartean musika zen. Eta gau egun hola ibiltzia hemen egotia eta jendeak gure musika itzia, kristona da guretzat. Bai, zeguk oraindik ez dugu entzun, eta karo, oraindik ez dugu behar bada sinistuko. Atarikoan bai jarri dugu apurtxo bat, amaitu baino lehen, hori da zuen azkenekoa, eta iruditzen baldin bazaizu gure xe entzungo dugu orain apur baten. Seguru nago, baina gero ez. Zuek seguru zeundeten esan duzue txikitatik, beraz, ez da autobiografikoa letra hau bintzat, ez zati horretan? Bueno, gehien bat zoze pertsona da letra hori. Baina ez dakit, kanta honekin eukideun hori hartzuna eta dana ez genuen espero nindik inoare. Hau bigarna izan zen, ere lengua eta genuen abenduan, eta urtarri haukaeran, eta eukitzen nahian hori hartzuna guretzako izugarria, ez den pentsauko ez da momentu baten hola izango zen. Bada oso itxaskorra gainera, nik uste dut behin entzun da ez, gero hortxe geratzen zaizu eta gero Eirek egin duen pauso horrekin gustatu zaigala esan dut nik, eta egia da hortarako tentazioa jartzen zaizula, ez? Ikusten dugu bideoklipan nola ez Zumaiako frixa hor probestu dute, Zarauzkoek ez dakit Eire, baina Zumaiakoek arro nola ikusten duten. Bueno, ni Zarautzekin ezak aldotura handia, jaioan nintzen, baina 3 urtekin ja Zumaia jonetan bizita odun. Orduan motibo gehiagorekin, noski. Zumaiko frixa bai agertzen da, eta gero Bilboko Hamakak ere bai parkean, eguzki hartu Zumaiako hondartzan baino Bilboko parkean. Horrela txibiltzen zaretez, Zumaitik Eibarre, Bilbora. Bai, hola gabiltza. Bai, justu biok ikaste dugu hemen gainea, así que... Eta ematen du horrela bideoklipa ikusita lagun arteko kontu bat dela. Eta pixka gainera ikutu hori ere eman nahi izan diozuelako, norberaren eguneroko bat, edo, hola keinua egiten dit Salegik. Eire esa eta Eire ma, zaretezuek, ez? Bai, eske ez da besteik, gugea, dana gugite dugu gure gandikatea da, eta eske refleja eta dago bideoan gu zegoen. Bai, pertsonala da, hola ateriz egun. Ez genek hilas egin, da, egun baten elkartu ginean arratsalde bat, eta benga, zoze grabatze dugu, egun pasa bat, eta hola xatazan, elkartu genituen bideoak, eta hola xe. Bai, zen uste dut zuen lan hauetan bai igertzen dela benetakotasun hori, ez? Alegia garbi dago edo bintzat, eta hala baldin bada sinisarazi dituzute itxurakeriarik eta ez dagoela. Ez dagoela prefabrikatutako produktu bat, ez dagoela dana ondo aztertuta, baizik eta ikusten da, bi lagun elkartu direla, ondo pasatzen ari direla, eta hori jendearekin partekatu nahi dutela, ez? Bai, azkenean ikustana geana da. Osea, ez dut nahi beste zer erakutsi. Geana gea, eta geana ite deu, eta arroago, gilatzen. Eta musikare ez dugu iten konozimendua edo jendiak aitzeko azkenean lehenengo gauza guretzat ite deula. Hori izan desuna, abendua hasieran eta genuen gure kanta, guri ilusio aite zigulako eta pixkatazteko eta hola, baina hau dana etzeon planifikauta. Eta paperak ondo banatzen dituzu gainera. Zu, zer horri zara, Maia, letragilea, melodiagilea, eta zu horrez ekoizlea. Eta hori ere deigarria bazaigu. Zuk zer horrek, hortxe logelatik,
ze zuen abestiek ere logelatik asko dute, ez? Gaur egun bertan sortzen dituztelako. Hasi Amonaren ganbaran, ez? Eta gero Amonaren ganbaratik zuen logelara pasata, eta zenbat tutorial ikusi dituzuzuk salegi, hor produkzio lanetan eta ikasteko? Eske ezin da kontau. Osea, ordu asko daude sartuta, beti izan naiz oso saltzera eta oso kuriosa. Eta ekoizpenan mundua deskoiu nula, nizako bat zenbat urtekin, masei bat urteko nituen. Buruela jabe nintzen, eta gaur egune bai, sentitzet asko dakatela ikasteko, eta baina asko gustatzen zait.